Ba, garapen bat izan du, ez, Alprojan eta kalekiren antolakuntzak, ez, hasi izan oso xumetik eta oso poliki gauza hunditzen joan zan einean, udalan laguntza, udalan esku hartzia nolabait handitu zan, kalerkin antolakuntza honetan. Ia, ba, pixka bat, gehien bat burokrazi kontua, papeleo kontua, kontratu eta kontu horietan, ba, gauza asko komplikatu bezala indana, ez? Eta orduan, ba, momentu batzutan lehen urtean ere sentsazioa edukitzen genuen lana bitan ere itezala, ez? Ba, alde batetik guk, lehen dana guk eramaten genuen eta firma bat eta iazta hor bukatzen zan bineo. Guain, bueno, eta da, nik uste dela funtzionamendua horrela pasabe ardulako esku askotatik eta ez dakiz, eta orduan, ba, iritsi izan momentu bat esaten jo, gu azkenean hemen doble egiten baino, ez? Ba, pixka bat, behaiek itia simpleagotze horretan iruditzen zitzaigun ja lan hori guk soltatu inber geldula. No, ba, aurten programazioan gelditu gea pixka bat, gu programazioa eite horretan, baina, bueno, baina iritsi da momentua ikuste genuna, bueno, ba, hori ere bea gai izango litzakela, no? Gero, bueno, ba, gariko horrezan du, no? Ba, laguntza, ez dakize beti zer beha ez du kontemplatzen, ba, antzerkian inguruko gauza, Alprojan laguntza, bueno, ba, hor gaude, eta azkenean aholkularitza, edo nik esku artean dazkaten jendea edo ikuste dituten gauzena, ba, bueno, elaraztei eti meilez, edo ez dakit, ez, azkenean guk antzerkiekin kontaktuan gaude, antzerki ja ikuste deu, antzerkia bizi deu, eta bueno, normala da ere, ba, nola baitea esku hori botatzea edo eskatzia zuzenean, eta... Ez, bizitzan gauzak hasi eta bukatu iteia, ez? Eta nik uste hori oso importantia dela ikastia bizitzan, ez? Eta pena, bueno, guk disfrutatu baldin baezu, disfrutatu ezuna, oain arte, nik, bueno, nik 20 urte ez dara matzat, niri 16. Izango litzake hau. Baina disfrutatu baezu eta nik disfrutatu ez benetan kalerkin antolakuntzan, kalerkin egun horietan, aurretik, gero, ez, bueno, ba, bizidetelako guzti hori. Orduan, ba, soltatze hori batzutan kostosua izatea, ez? Seme edo alaba bat soltatze zunean bezala mundura juteko baino. Iruitze zait, ba, bueno, ba, hori dela baitare bestaldetekan dela, bueno, ba, sentsazio ona gelditzia hobe dela, ze ja hori sentitze zunean bukaera dela, eta ez tezu nahi soltatu, eta orduan segitze zu hor forzatuaz, ba, askotan gero, ba, eozein erlazioetan bezala hori ustultzen eta gaiztotzen juteala, eta orduan hobeto dela soltatu gauzak bukatu dianean eta pun utzi bere bidea indezaten, eta orduan, bueno, ba, zentzu horretan, ba, pena, ba, nik ez dakat pena asko, eta kriston poza ematei faltan botakoet dinamika egun horietakoa, borde hor gaudelako gu boizetik anazi, taldiak hartu, bestiak ez da gizet punt, eta aurten ikusle izango naiz, ez da? Baina horrek ere kriston ilusioa egiten izateko, ba, aurten kalerkin ikusle izango naiz, ez da? Eta horre hongo naiz, ni antzerkia maite dut eta gozatuko dut, ikuskizun bakoitzakin, eta ez teukiko preokupazio hori, bueno, preokupazio horiek gozagarri jazianak ere bai, baina beste leku bat da, eta bizitzan ondo da leku bat ian da bestian egoten ikastian. Izugarria da aldaketa, ez? Osa, zieran, azizianian, kalerki, bere kabuz, Alproja bere kabuz hasi zan, nik esan dizut lehen, hasiera neon, lehenengo lau urtetan nintzen neon, eta urtei gogorrenak izan zian, zentzu horretan gogorrenak esan nahi dut, ba, etzeolako diru laguntza, lehenengoan etzeon bate diru laguntzik, eta orduan, ba, tabernaz taberna eskatzen zan laguntza, gauza oso xumiak itezian, gauza oso gutxi, oza, lehenengo urtiak oso xumia, oso xumea zizan, hau aljuntzan azten, orduan, bueno, ba, zer da, ba, ni pentsatzen eta hasieran egon zianak batez ere, eta hor Arbil, Marijo, Garbine ez dakit zeon hasieran, baina gero hor plazan egotean abesten nola dau, Marimar, Reyes, bat zeuden ekipo bat egon zan hasieran zeudenak, ez da? Ordan, haiek urte haietan bizitaku hori, ba, taberna sobria lagatzea jun,
diru laguntza eskatzeko, gero jasotzeko, gauza guzti horien, eta gero ikuskizun bakoitzan ondoren txapela pasa, jendiak zerbait eman zezan, zetozen taldiei zerbait ordaindu alizateko, oran, bueno, hori bizi izan dunak, gero eukitzia diru laguntza potolo bat, nun esatzen, bueno, diru honekin kontatzen zuen aurten. Eta hau, hiru egunetarako, klaro, zentzu horretan, aldaketa handia da, ez? Guk indako lanagatik eta ikuslegoan eta herritar eta inguruan dauden erantzun nahi esker. Zemen ez badago erantzun hori, guri beti hori lekeitiokoekin beti koinziditu izan du kalerkik, fetxa berdinetan. Eta beti izan du zaigu, baina aldatzia ez litzake ona, beste fetxa batzuk ala danean, baina konturatzea zea hemen kriston jendia egoteala, lekeitioen kriston jendia, badago jendia daneak, orduan beti plantatu izan du da, bigarren asteburu austalieku orduan ez dugu aldatuko. Ez, horrela izan da beti, jazta, ez gendun, baina planteatu zen, nahiko jende bat zen orduan, nik uste hori jaialdiak hartu duen dimentzioa, egila da, gu ekipo bezala beti arduratu izan gehala, kalidadia eta pixka bat ekartzen eze ozer gauza sartzeagatik, baizik eta zaintzen, oso ondo zaintzen ze gatozen ekartzea, kontuan hartzen jendian iritziak ere bai urtez urte zer dan funtzionatzeuna, ze motako ikuskizunak, nahiz eta zuri guztoko zaizkitzu batzu, baina bai kontuan euk ikuskizun hauek funtzionatzeu mota ontakoak, ordan, holako bat ekarri behar da, zaiatu geha kalidade hori urtero mantentzen eta ematen jendiai zerbait antzerkia, ez? Eta antzerki kalidadekuan. Eta urtez urte baita ere jendia ezitu da, zemen lehenengo urtetan hemen ume pila bat dago, eta ume pila hori horren nola esango genduke portaera ikuskizunetan oso desberdina zen uain dakauna na. Zer, jendia ezin behar da, eta antzerkia ikusteko jendia ezin behar da, bai aretotan ere gertatzea izu jute, eta kriston desmadria da, ez du errespetatzen, jendek itzeiteu, isildu gabe daude, txutxia jateia, ez? Hemen berdina da, hemen txutxiena ez du inporta, baina bai soinua, bai geldikaneotia, bai errespetatzia hor pertsona batzu lanian daudela, eta horiek errespeto bat behar duela, eta lan horrekiko, hori ez, errespetu azkenian, ez? Hori ere ezitu deu, ez? Nola baita, eta hori bai egin deula guk, zer gu egon geha hor. Hor ere beste aldaketa bat badao, zer aurten ez gaude, esan nahi dut. Nien naho, iraia ez da ho, hor nola guk aldaketa hau gendun momentu honetan, pixka bat deskantzo nahi izan gendun, geho gaina hor ere bai gertatua, azkenengo bi urtetan, bakoitza gauza askotan gaude, eta Alprojan leheno baseon talde iraunkor bat urte osuan funtzionatzen genduna, astero, laboratorio gizan, edo klase moduan, eta hola, azkenengo bi urtetan hori ere ez da egon. Orduan, hori da honian errez izateia gauzak ateatzia, ez? Hilabete batean entzai hau eta zerbait. Baina hori ez da honian lan asko inbehar da, orduan, saltza askotan gaude danok, jende oso aktibua geha, orduan, guk aurten lagatzen genuen honekin, ekainan bagenitun beste saltza batzuk ere bai, orduan ez geha implikatu horretan, orduan bainat intxauspek hartuzun pixka bat ardura behak esan zuen bai eskua. Alproja prinzipioz igualetzun ez da iriki eraingo, baina behak bai eskua hartuzun eta ardura hori aurre eramateko. Jende gaztetxoagoa daola, orduan energia berria da ere bai horretan. Orduan, ez dakit oso ondo, badakit ipuin zarret pertsonaietatik abiatuta pertsonaia horiek zertan bilakatu daitezken gizarte honetan edo hortik handi joala asuntua, baina ez dut ezer ikusi, ez dakit zer den.